Bigarrena, nik 4 puntuko izaldi bat neukan pentsatua, lehenengo euskara oroar nola ikusten dudan momentu honetan, diagnostiko muko bat. Bigarrena, soziolinguistikatik haratagoko nere kezka bat, normalean olako bileratan aipatze ez dana. Eta hirugarrena, elari begira zer egiten duen eta zer egin beharko luken nire ustez elak kanpora begira, eragile politiko, sozial moduan, eta azkena zer egiten duen eta zer egin beharko luken nire ustez, beti ere, elak barrura begira, euskarari dagokionez. 4 puntu hiek. Lehenengo puntua nagusiki Patxik esandakoarekin bat nator diagnostikoan, beraz, lehenengo puntua praktikamente saltatu ingo dut, bakarrik gauza bat. Pedro Miguel Etxenike zientzialariak oen dela 8 urte montatu zuen bazkari bat, Oxforden ohikoak omen diren horietakoak, sorkuntza zientifikoa zientzigirotan bezain beste sortzen dalako, omen delako lagun arteko harreman informaletan. Eta berak konbidatutako jendea bakarrik joaten zen rekondonean, ez edozein tokitan. Eta, nik lehenengo 3 joan nintzen, eta laugarreneako utzi nion joateari eta esan nion, barkatu Pedro Miguel, baina ni aspertu egiten naiz dena ados dagoen jendearekin bazkaltzen. Eta, esan nahi dut, ni bat nator hemen esandakoekin, badakizuek ere denak ez zeratela euskaltzaleak, beraz, ez naiz etorri gora gutarrak esatea, baizik, adostasun horren barruan nik gaizki xamar ikusten ditutan batzuk aipatzera. Beraz, horreta sartu baino lehen, perspektiba galdu ez dadin, esan nahi nuke, 1977 jotzen badugu begiz, duela 50 urte, nik ez daukat ukatzerik zen olako evoluzio ona egin duen euskerak. Alegia. Bego hori dena kubritzen duen informazioa. Duela 50 urte baino hobeto gaude. Eginaren alderdi batzuk kritikatu behar ditut, eta gero askotan esaten diate pesimista naizela. Nire erantzuna izaten da, ez naizela pesimista, baino ekintzalea. Eta hobe da hori optimista egonzalea izatea baino, ezta? Nik uste dut, baina arteko 50 urte hauetan gehien jota gehien indana izan dela euskararentzat alor eta hiztun berriak irabazteko borroka edo politikak, ezta? Eta egin beharra zegoen, alegia, orain ez gineke, nik hemen salatu behar ditutan gauza batzuk, txorakeriak, pijokeriak izango lirateke, kantidade masa kritiko hori lortu izan ez balitz. Beraz, ondoginako lana da, ez dakit horretan bakarrik segitu behar dugun. Gero, esan behar du baita ere, hasieran gizarte iragileak izan direla politikoak eta baino lehenagoko ikastolen movimentuak eta denak montatu dutenak. Eta gero beste gauza bat, evidentea, politika egituratuak eta kontzienteak eta konstanteak implementatu diren tokietan, aurrerapena handiago izan da bestetan baino. Alegia, komunidade autonomoan handiagoa, desentez handiago izan da Nafarroan baino, eta Nafarroan baino desentez txikiagoa, baldarragoa, eskaxeagoa aurrerapenik izan balimada iparraldean. Beraz, zerbait egiten danean, zerbait lortzen da, normalean, ezta? Orduan, nik neukan lehenengo puntua, Patxik esandakoarekin, más o menos bat eginda, gero diskutiko dizkiot gauza batzuk, baina hortan gehatzen da. Eta orduan sartuko nintzake, konzeptu hori, bai Pellok aipatu duena, eta bai momentu honetan euskalgintzan okerez banago, konsenso handi bat lortu duena, bai erakunde ofizialetan eta bai herrigintzako erakundetan, bidegurutze konzeptuara, euskara bidegurutzean dagoela. Eta ikusten dut, pozik, ikusten dut, badirudiela, konsigna badaula, egin dezagun, erabilera ardatz, urrats praktikoak, alegia, utzi ekintza simbolikoak, eta egin dezagun egin aurrera pausuak, hori uste dut dagoela konzeptua, ez da? Enpresan, kirol taldetan, administrazioan, erabilera sustatzeko ekintzak.
Ni oso ondo iruditzen zait, baina beldur pitin bat ematen dit. Eta beldur pitin horrek, Patxik esan du momentu baten, bide guratzean gaude horrek esan nahi du, oraindik ez gerala helburura iritsi. Nere kezka hori baino sakonagoa da, Patxi. Eta da, badakigu nora jo nahi duen. Alegia, ez ote digun estrategiak huts egiten. Ze, bide gurutzean, normalean oten dira lau norabide gutxienez hartu litezkenak. Atzerakoa, eskuina, eskerrera edo aurrera. Ez dakit diskutitu dugun euskararentzat zer nolako geroa nahi dugun. Eta nik garbi daukat komunikaziotik hasita eta bestela ere estrategiarik gabe aregia horregatik jarri nion hitzaldi honi edo dena delako honi. Euskara nora eta nola, baino nora aurreti dago. Nola baino. Osea, nora joan nahi dugun, Senekak esatu omen zuen, ez? Haize honik ez dago nora joan nahi duen ez dakinarentzat. Ja, ez dakigu. Egin dezakegu gauza asko bai, baina etengabe gauzak eginez eta eginez, agian joango gera ez joan nahi gendun lekuran, o konbeni zaigun lekura baizik beste norabaitera, ezta? Estrategia, euskararekiko estrategiarik ez horren adierazleik handiena da, nik daukatan, ez dakit nola esan, psikoanalizatzeko moduko konfliktoa euskararen irudiarekin. Ez baitaki zer dan. Osea, jarri digute dela neskatxa urdinez jantzia, euskara. Gero amona xarra ere bada. Eta ja, nire eskema guztiak puskatu ziren, virus bat zala esan zidutenean. Ukan ekanekin, no sé, kuan? Vale. Eta guain, ja, ni virusakin oitzen ari nintzela txantxangorri bihurtu da. Pues vale, pues akatu dezagun baten bat. Osea, jarri gaitezen ados, ze kristo dan euskera. Bai? Bueno, gero gainera, euskeraren alde egiteko estrategia edo deitzen, osea, ikuspegia beti izan da, izu, etorri behar zaitugu. Euskerak behar zaituzu, ni komunikazioan, egiten ditugu lanetan, beti esaten diozu, bezeroari esan bar diozu, zuk berari ze onura ingo diozu. Erosi Volvo autoak ze, bestela hunditu ingo da gure konzesionarioa. Hori da bat, eta gero, Volvo, Donostiko konzesionarioan jartzen du, Volvo seguridadea. Eta Iurretako konzesionarion Volvo te gusta conducir. Pues ez, marka batek beti dauka ezaugarri batzuk, eta horri heldu behar dio, eta nik ez dut ikusten euskera. Ez dugu, dugu azta asko, eta ezinbesteko ziren gauza asko. Baina nik uste dut badala ordua, konsensua handi bat, eta gainera nola, etaren jarduna etendan, eta badirudien, hemen betiko, bakizu, egiten bada AEK gero AB montatu behar da, beti bikoiztasun hori hausteko eta gainditzeko aukera daukagun, egin dezagun konsensua handi bat estrategian aurrena. Ez gaitezen hasi ekintzalekerian, nola baita esan, ezta? Bueno, orduan, nik hemen estrategia adosteko lehenengo behar da egoeraren diagnostiko bat. Eta nik diagnostikoa ikusten dut, entzuten dut, segitzen dut desente euskalgintzatik egiten diren kontu hauek, batzez ere Kika Monagristekin sarri duten naizelako, eta denakin naho ados, más o menos. Baina sintoma bat somatzen dut eskaz. Nik uste dut badaukagula guelko egoeran sintoma bat kasurik egiten ez dioguna. Kontatzen diogun medikoari dena, baina ez diogu esaten da, tarteka berakoa izaten dut. Bueno, ez dio esango, bakarrik ez du lana esango diot. Bueno, orduan, zergatik gaude hain eskaz? Bueno, Madril eta Paris putako madielako garbi esan da. Bai, hori ala da, pero bueno, hori hor dago, ez da? Erdera txarrak eta erraldoiak eta indartsuak eta krudela dauzkagulako inguruan, bai, seguro, ez dut dukatuko. Legea ez dugulako oso alde, baita ere, eta segitu behar dugu, betzen, ez dut dukatzen. Eta Patxik, iztunak aipatu ditu, bueno, eta elefante bat aipatu digu, ni poztu naiz elefantearekin, baina hor jarri duen zeakin, bueno, ez dakit hau ponentzia badan, edo esilikein ja diskutitzen, hor jarri duen ze hortan, hizkuntza aldatzeko, erderara jotzeko zerak ez, ambito horik gehienak, aldaketa hori gedatzen da ambito gehienak, lehenengo da harreman informalak eta bigarrena lan mundua. Eta orduan, klaro, lan mundua balima da elefantea, bigarren egon da
ni hemen okurritu zait, orduan harreman informalen eremua hor gertatzen bada, lan munduan baino are gehiago gertatzen bada erderarekiko lerratzea, orduan hau Tyrannosaurus rex izango da. Osea, zerbait ez dakita handiagoa da, baina uste baietz. Elefantea baina handiagoa eta ez dugu ikusi nahi. Vale. Ezagutza eta erabilera. Bai, ezagutza hola junda, zorionez, erabilera hola. Vale. Eta zergatik dago, bai, gauza asko ongo dira. Desertzioa gaztena, nabarmena da. Ni unibertsitatean egonean, urtetik urtera, nik euskeraz emandako klaseen etenetan, ikaslek maixiatzen zuten erderaz nik euskeraz esandakoaz. Autobusean, asetxola batuketa del berbi, guk esaten ez dakizkigun gauzai buruz, esaten dituzte teknikoak euskeraz eta gainerako jolas, plazer guztia erderaz. Bueno, orduan, nik uste dut neurri baten esan da kantitatetik kalitatera pasatzeko ordua dala. Bueno, ordua zen aspaldi. Orduan, euskeraren kalitatea ez da euskera zuzena izatea, dena euskaltzaindiaren azken arauen araberako euskera. Bueno, gutxienez azken aurreko arauen araberakoa, barkatu Sagario, baina zerbait ikasten duzunerako berria dago. Eta horren arabera, hau da, H guztiak eta ergatibo guztiak bere tokian jarrita dauden nean ere, adibidez, elaren prensa oharretan, eta testuetan eta hitzaldietan, batzutan oso korrektua dira, ez dago akatsik, baina ez dute zertako balio. Osea, ez dute indarrik. Ez daki zergatik dan elakoa eta ez dan UGT-rena. Hombre, nabaritu beharko litzake esateko moduan, ez da? Senyorito baten hitza eta basarritar batena. Bueno, alkatu zean. Orduan, euskeraren kalitatea... A ber, euskararen kalitatea txosten badago sarean, eta ja ni aspertu naiz, baina Kike Andoni Gaina eta Iruron artean egin duen Eusko Jaurlaritzarako, eta zuzentasuna eta jatortasuna dira txukun idatzi. Eta guk esaten dugu erabileraren eta ezagutzaren arteko amildegi hori gaindituko bada inoiz, besteak segitu behar dugu legea hobetzen, hori da, kontzientziatzean, animatzen, hori dena, bai. Baina, hortaz aparte, gure euskeraren fokoa, jarri behar diogu, zuzen eta txukun idaztetik modu eraginkorrean idaztera. Hau da, behar dugu euskera bat zerbaiterako balio duna. Bueno, 1987 urtean ateazien 2 liburu, Ibon Sarazolaren euskera batuaren ajeak, eta gure anaian Joskera Lantegi, hor hasi zan ustez kezka hori, ez? Kualitatearena. Baina Mitxelen Azanak, esaten zuen, hizkuntza edozein, euskera barne, aizkora bezala dala, eta aizkora bezala juzgatu behar dire hizkuntzak. Ebakitzeko balio badu ona da. Eta ez badu balio ebakitzeko ez da ona. Eta, klaro, nire susmoa da, eta gutxitan aipatua ikusten dut, gainerako guztiakin ados egonda ere, produktuan berean, alegia, euskeran berean daukagula arazo bat. Eta hori ere konpondu behar deula, eta hori ere lehentasun estrategikoa eman behar diogula. Zer esan nahi dut? Bueno, niretzako euskeraren nik hemen izaldi txoro badaukat, aizkorarena esan, Mitxelenak esaten zuen, edo Fermin Etxegoien esan, espadugu lortzen, hau estetikoago da, pixkat poetikoago, ez? Espadugu lortzen hiztunarentzat plazer iturri izatea hizkuntza, desertzioa ongo da. Nik, ez dakit, estetikoa baino nahiago denik aizkorarena, Baina, a ber, orduan esaten dut, hizkuntzak espadio balio, hiztunari espadio balio hobeto bizitzeko, aurki izango dio kaixo eta adio. Eta guk egin dezakegu, maitazaze euskera, txantxangorria dugu, zoragarria, eta abar, eta lortuko dugu jendeak etortzea, eta hor komunikazioan oso konzeptu garbi dago, eta hitzaldi bat ezin duzu eman, inglesez zerbait esan gabe, eta da overpromise. Osea, promesa gehiagizkoa. Zuk esan, etorri, nire gazta zoragarria da. Igual lortuko duzu engainatuta jendea gaztara ekartzea, baina gazta probatzen duenean esango, ja, bale. Behin, euskararekin hori pasatzen zaigu, alegia, duela 50 urte ez bezala, duela 50 urte, euskarak baliozun zafarrantxorako. Adarra jotzeko, konsolatzeko,
Hau da, benetan bizitzan axola duten gauzetarako balio zuen euskerak. Ez zuen balio fizika nuklearra ikasteko, persuasión de masas ikasteko, talako gauzak. Eta guain berriz, ez dakit esote gauden justu alderantziz. Guk, zarrok, aginteak, botereak guk, gaztei, gu dauzkagun tresnekin ematen diogun euskera, da plastikozko laban bat, oa aizkora bat. Ia ez putakumea. Gu ez bezala, gu euskaldundu behar izan dugu, eta hiri ematen diut dena inda, aizkora ederra hau, politia hau, eta ez dek erabiltzen. Ez duen erabiltzen. Ez duen erabiltzen. Nire ikasleak unibertsitatekoa ziren, azkarrak, eskualtzaleak, tope. Baina ez ziren balio bizitzeko, eta iztunak bizin behar du. Orduan, nire ustez hor badaukagula. Niretzako euskeraren egoeraren diagnostikorik onena, Kika Monarizi Bizkaiko zera baten, ikastola baten gertatu zitzaion anedota da. Juntzan, hitzaldi bat ematea, eta hitzaldia emateko zai, zegoen bi mutiko, 13 bat urtekoak, borroka serioan. Imaginatuko zezue burunda. Joput, bueno, bakizu, ez esango, ez? Bakizu erdera zuek, ez? Hola, borroka benetan, eta halako baten batek esate, kestala da euskera, alegia, euskerako andereñoa izan begira. Eta orduan, paralizatuta gatu ziren, eta nik imaginatzen, eta hos du Kikek esaten, baina, mutikoak aiziela, gure ereduan zer daukagu irain bat borrokan segitzeko. Eta orduan, halako baten, batek ez du, tontolapiko. Orduan, nora zoaz tontolapikotik gorako irainik eskaintzen ez dizun izkut? Aserretzen zean aldiro, erderara joko duzu, hemen ez dago elebakar euskaldunik, ez dago, praktikamente. Eta, bueno, balitz, irainen kontuan bakarrik, bueno, ez baino irainak, lausengoak, konsolamendu hitzak, denetako, zero. Hori bai, zintzaizkiokete eta niezaiokeketeten horik amogollon, bai? Eta, bai, hori da. Nik imaginatzen dut, ni erdaldun berria banintz, eta orduan esnea egosten nahi naizela etxean, deskuidatu eta gainezka ingo balit, eta erdaldun berria eta dereduko erdera ikasitakoa, eta kaspita. Hori da, nik kaspitakin enaiz aserratuko sekula. Ezin da. Bueno. Eta ez pentsa hori iztunen mailan bakarrik edatzen denik, nik PowerPointa ekarri ez dudan hortan, badauzkat adibide batzuk, adibidez bat emakunde. Eta, bueno, emakundeen karteletako bat, agertzen da, emakume bat, eta, bueno, software horiekin egiten dio, lau esku, lau beso. Eta bakoitzean eginkizun bat, umea, saskia, ez dakiz zer. Eta, behian titularra, echarme una mano no basta. Perfecto. Hori da, anunzio bat. Kuadrilla bat, hilebetez landu duena. Imaginatzen duzu, irudi horrekin, berarekin, euskerazko titula zein dan? Ez duzu imaginatzen? Niri laguntzea ez da aski. Eta orduan, zuzena da, oso zuzena. Ergatiboak, zuzena, ez? Dena da zuzena, baina ez da anunzio bat, punts komunikatiboa galdu du, zenbat olako ite ditugun euskeraz. Aurrezki kutxatan, sindikatuetan, toki guztiatan, ez, egin dugu euskeraz. Jazta. Kupoa bete dugu. Amigo, negoziatu dezagun kupoa. Jazta, pasatu nahiz, ez? Bueno, a ver. Bueno, loreak aina ez dute ingo, Bueno, ordu nik esan nahi dut, kalitatea, esate dutanean ez naiz modu elitiztanari, baizik kalitatea dago erabilerarekin lotua. Hizkuntzan, esapideek indarra hartzen dute kargatzen direnean erabileran. Orduan, aldortatik egiten direnean mintzodromoak, mintzalaguna, eta bar, bai, egitea ez egitea baino hobea da. Baina, hiztun horiek euskeraz hitz egiteko tenplean, edo aldartean, edo egoeran jartzen ditugunean, gero, eman brako zaiegu baita ere euskeraz modu atseginean edo barrua asetzeko moduan hitz egiteko. Ni eskaera daukat irailerako bagera, hain zuzen ere, bagera elkarteak, hain zuzen ere
hemen mintzalagun egitasmoan, hor borondatez ari direnak euskera hitz egiten bestekin, eske erderaz okurritzen zizkigu esan molde grazioso, baina eusteraz ez dauzkagu, pues claro, hori da. Eta orduan, bueno, ni bakarrik esan nahi nuke, hedabideak eta hezkuntza sistema dena dauzkagu zuzen eta jatortasunean anklatuak. Orduan, ikaslei erakusten diegu ezertako balio ez dituzten gauzak. Adibidez, zintzaizkiokete eta lehen esan ditudana, eta zeni ezadake. Horrekin zein behar dezu. Eta gero, baliapide poetiko-retorikoak dira jendearengan eragiteko tresnak. Metafora, metonimia, horiek ez, eta hori ze ikasten dugu eskolan, ez horiek erabiltzeko modua, horrek egingo luke gustagarri hizkuntza, ez, definizioa, metafora, definizioa eta adibide klasikoa, kakazarra, eta hola dena, hitzelkarteak ere, erabili beharren, adibidez, IAC lerde kontainer bezalako insulto raspanteak eraikitzeko, ez. Lehengo partea balin bada gidoia, eta besti, txorradak. Bueno, orduan, bitartean daukagu jendea, euskaldun izan nahi lukena praktikan, eta ez tana iristen, ez borondate faltaz, ez. Eta, bueno, edabidena, ez dut, bueno, bai, esango dut, baina aprobetsatzen dut aldiro daukatan okazio guztiak Euskadi Gaztearen kasua esateko. A ber, guk benetan estrategia bat bagendu, norbaitek esan beharko luke, gure esku dauden euskarazko komunikabideak ezin direla komunikabide normalak izan. Gure hezkuntza sistema ezin den bezala hezkuntza sistema normala izan. Gure beharrak asetzeko moduko hezkuntza sistema eta edabideak dauzkagu. Eta orduan, gure defizita balin bada, ez dakigula euskara gozagarri izaten, pues, erakutsi ditzagun nola eraikitzen diren euskeraz ganorazko iraina, ganorazko ez dakit denak. Eta zeinek erabiltzen ez direlako ez dute indarrik esapideek. Eta, claro, nola, ez duten indarrik ez dugu erabiltzen. Zeinek hautsi behar du sorgin gurpil hori? Iztun arruntak ez dut uste. Euskararen profesionalek eukibarko lukete soldatan jarrita eta gainera kontribuzio bat egin behar duzu euskarak momentu enten nire ustez daukan defizitik handienetako horri. Eta da, euskara ludiko benetan gozagarri horretan zehozea aportatu behar duzu, hortako zaudeta. Bueno, orduan, nik esan dudana da, euskararen bidegurutze hortan, nora joan behar dugun, erabaki behar dugun hontan, hori ere kontuan izan dezagun. Ez bestea kontuan ez hartzea, baina hori ere kontuan izan dezagun. Eta hontaz hitz egiten dudanean beti etortzen zait txirritaren berso bukaera bat burura. Eta da, erdera etzen bakarrik kapaz euskerak lagundu dio. Alegia, ez da dena Madrid eta Parisen elkulpa. Gure esku dauzkagun gauza batzuk ere gaizki egiten ditugu. Eta orduan, ez dezagun egin tokatzen dalako edo itxura egiteko. Adibidez, erakunde txiki ertain eta gainerako hietan egiten den gastua bileren aktak eta euskeratzeko, euskeratzen den bezala, euskeratzen den bitartean, mesedez, aurreztu diru hori. Aurreztu diru hori. Baneukak enun empleatua. Bai, bueno, hau ziren lehengo 2 puntuak. Orduan, besteak kamuflatuko dituzuek bigarren partean zuek egindako alderetan, zeia da, hau dena, nola aplikatzen zaion helari, eta igual interesatzen zaizu, eta gainera, nola suelto ekarri ditutan, zuek edozein gauza galdetuta ere moldatuko naiz, nik nerea esaten. Eskerrik asko.